Bueno, ba, arratsaldeon eta mi esker etortzeagatik gorputz desbideratuen revolta ziklonen baitan antolatzen den azkenengo ekimen honetara, ez? Badakizue Loratuz Lotu egan eta Kulturarteko Plaza Feminista eta Berdintasun Kontseiluak antolatu duten ziklonen baitan hainbat ekimen egon direla, tartean bueno, zinegoaken luzapena egin da, Moio kalearen inaugurazioa, maiatzak 17ko kontzentrazioa eta bueno, baita ere hor aritu dira batzuk bueno, Gobara podcastean ere beren aletxoa lagatzen, badakizu hor gela bakoitzaren izena daraman jendearen inguruko podcastak egiten ari direla Anairu eta Goienaren laguntzarekin eta bueno, hor Moioren ingurukoa ere aste hauetan egin da eta bueno, hor dago ekimen sortatxo hori eta bueno, azkenengo ekimen bezala ba unibertsotik multibertsora sigletatik komunitatera bueno, mai inguru edo eztabaida hau proposatu nahi genuen apur bat multimedia ere badena ara zen modernoa garen. Unibertsotik multibertsora hasieran pentsatu dut Spider-Manekin zer ikusirik zeukala, gero konturatu naiz ez apur bat bueno, bertsoak ere egongo dira tartean eta horren multibertsoari ematen dio beste esan nahi bat, baina bueno, gaurko saioaren helburua bai da apur bat eztabaidatzea edo ideia bai zen apur bat eztabaidatzea zer gertatzen den, bueno, partikulartasunekin eta kolektibotasunekin, ez? Nola hasten garen gauza oso individualetatik edo kolektibora, ez? Ba, bueno, politika egiten edo gure gorputzen eta gure bizipenen inguruko politika egiten, ez? Orduan, bueno, apur bat sexualitate eta genero disidenteen arteko aliantzak, aliantza feministak nola esploratzen alditugun eta nondik abiatu algaren horretan, ba, azken aldian hain bueltaka dabilen kontu horretarako, nola gainditu politika identitarioak edo, ba, bakoitzak ere hitzarekin zer esan nahi duen batzutan nahiko aldatzen da, baina bueno, nola berez galdera izango litzateke nola elkartzen garen, ez? Da nola aritzen garen elkarrekin, ez? Bueno, dakizu ere zikloak eta gaurko eztabaidak ere ukiko duela, bueno, hemen bertan zentratutako zerbait dela, ez? Herria erreferentzia bezala hartzen duela, asmoa ez da abstraktuan eztabaidatzea, baizik eta saiatzea esploratzen ere bai hemen bertan herri honetan ze aukera dauden horretarako eta nondik jo daiteken, ez? Horretarako parte hartzaileak aburua luxuzko parte hartzailea dauzkagu, ez? Katxali Miner daukagu hemen, Brian Altimas Bares ere, Alex Iturralde, Ibai Fresnedo etorri dare bai, eta Katxalin Artola eta etorriko dira gero berdago. Guztiak ala guztiak dira herrian ezagunak, ez bakarrik persona ilustrak izateagatik, baizik eta bueno, pues beraien aletxoa jartzen dutelako egunero, ba, bueno, aktivismoa edo ekintzailetza deitzen diogun horretan, ez? Geldirik egoten ez diren pertsonak dira eta borroka feministetan eta lehenko borroketan eta beste batzutan aldutena aportatzen aritzen direnak. Orduan, bueno, hortik gonbidatzea gaurko saio honetara beraien iritziak eta beraien usteak entzuteko. Saioa apur bat bi bloketan edo bizatitan banatuko dugu, hasteko LGTB+ errealitate eta erreferentzien inguruko hausnarketa batzuk egingo ditugu eta gerora bai sartuko gara gian sexu eta genero disidenten arteko aliantza feministen kontu horretara. Horretarako, bueno, esan dizu eta apur bat multimedia izango zela asuntua, ez genuen bakarrik hemen dauden gonbidatuekin kontatu nahi eta gero zuen eztabaidarekin, baizik eta bueno, nahi genituen ere bai beste ahots batzuk ona ekarri. Orduan, bueno, abiatuko gara gai bakoitzari irekiera egiteko herritarrak entzuten, bueno, kaletik harrapatu ditugun herritarrek zer uste duten entzuten eta bueno, gero atal bakoitza izte, bai, dukuko ditugu ahots berezi batzuk ja rima eta doinuekin. Beraz, igual besterik gabe hasi daitezke lehenengo bloke honetan, LGTB realitate eta erreferentzien inguruko. Ezautzen zenun Moio? Bai. Bai, bueno, elkarrekin futbolen ibili ginean dela urte pila bat eta eukin un plazera konpartitzeko beakin Zubipeko garaiak, bai, ezagutzen nun bai. Bai. Ezagutu personalki ez nuen ezagutzen, baina gertatu zenean bai entzun nuen, ze gertatu zen, orduan bakarrik. Bai, ezagutzen nuen. Bai, ezagutzen nuen, bai. Ezagutu nun gehiago gero, ni beha baino helduagoa nintzen, eta historioa, ba, bueno, bere eriotza eta gero ezagunagoa izan zen. Eta Enpar Pineda? Ez, bera ez.
Enpar Pineda ezagutu dut, irakurri dut Katxalin Minerren liburua daukana Enpar Pinedan inguruan, eta entzunda neukan, baino gerturatu naiz liburua irakurri eta gero. Bai, ezagun egiten zait ere, bai. Enpar Pineda pertsonan ez, baina nortzan, bai, bai. Ez, horrez. Ba, Enpar Pineda deskubritu nun Minerren liburuarekin, nera eta ba, udaletxean zegoela ikusi zuen eta oparitu ninduen, eta hortik ezagutu nuen historioa. Amparo Pineda neritzen diate behin uste eta aurkeztu ziatela bakiterrikoa dela eta juntzala hemendik borrokatzea Madridea. Eta dala emakume bat asko borrokatu dula eskubide hoiengatik eta mirestekoa da guzti hoi. Uste zala emakume bat aurreratuago gure garaieta. Lanean ginela eskaini zuten eraikin berria institutoan izen berria barzun. Eta Enpar Pineda izan zen aukeretako bat. Eta orduan hasi ginen har, zein da Enpar Pineda. Uste zu referentea garrantzitsua diala? Oso, beharrezkoa ditugu. Eta bakoitza behar ditu, ba, bera identifikatuta sentitzen den erreferenteak, ez? Berdin izan kulturala, orientazio sexuala, edo ogibidez, edo afizioz behar dira. Bai, beste arlo guztitan bezala, edo zein arrotan erreferenteak izatea oso importantea. Bai. Bai, oso garrantzitsua da, ze jendea jakin behar dut zer dagoen, eta beste batzuntat egoera berdinean daudena, ba, bueno, euki behar dute horko erreferente batzuk. Bai, nik esango nuke bai, ez. Beharrez guztiz beharrezkoa da. Bai, ezinbestekoak dira. Nik uste dut kokatzeko laguntzen dutelako, ba, identitatean laguntzen dutelako, ez zaudela bakarrik, aukerak, askatasun bizkat eskaintzen dutelako, aukera ezberdinak izateko. Aukera ezberdinak eskaintzen dutelako. Bai, benetan referente gehiago behar ditugu, ez jakintasun asko dakagulako, ni inkluitzen naiz, ba, pertsona askok, esango nukenik. Bueno, hasi gara apur bat erreferenteen inguruan, edo behintzat azkenengo hitzak hor erreferenteen ingurukoak izan dira, ez? Gure mugimenduetan, ez? Garrantzi handia eman zaio, pentsatu izan dugu, ez? LGTB plus jendearentzako importantea zela beste nispiluan begiratu alizatea eta ikusi alizatea gure burua, ez? Karo, askotan irudikatzen duguna, ez? Oraintxe bertan agertu den bezala utxune hori da, ez? Zer gertatzen da pentsatzen dugunean munduan bakarrik gaudela edo munduan bakarrik guri gertatzen zaigula hau bestea, ez? Eta bueno, astiro esan genezake joan garela ikusgarritasuna deitzen den hori lortzen eta gure egiten eta referenteak sortzen, baina claro, nolakoak dira referente horiek? Nahikoa dira dauzkagun referenteak eta bereziki gure inguruko referenteak dauzkagu, ala bilatu behar ditugu ez dakit produktu batzutan kultural oso mainstream edo komertzialetan, ze uste duzu, nahi duenak hasteko? Ba, daukazu ideiaren bat, nor nahi duen abiatu? Venga. Bueno, baina, batuko nahiz, budurin nago, Gau, kiztoren jende panxatzen zate eta ikusten arrakazta. Referenteak, nik ustete egon badu dela, ez? Komunikabietan, industria kulturaletan gero eta gehiago. Bai, referente horiek askotan oso modu estereotipatuan agertzen diala, ez? Batzutan nolabait heterolaboa bera erreproduzitzeko erabiltzen direnak, batetik, eta bestetik heterolaboa bera berresteko bestela, ez? Nik ustet monetaren bi aldeak ematen diala, batetik erreproduzitzeko, ze askotan agertzen dian eredu horiek edo maitasunaren bueltan, hau da, love is love diskurtsuaren bueltan agertzen dian erreferentea dira, beste batzutan genero estereotipuak oso modu markatuan erreproduzitzen dituzte, beste batzutan agertzen dira familia sortu duten, ez ba oso guraso on izango balira bezala, eta pixkat horren bueltan agertzen dira, hau da, familia nuklear funtzional gisara agertzen dira, eta bitartasuna nola baitere indartzen dute, ez? Benetako gizonak eta benetako emakumeak diren horiek transen kasuan ere bai, bueno, gero igual itzingo dugu, baina hori oso agerikoa da, ez? Eta bestaldean agertzen dena nola bait, heterolaboa berresteko eta berresteko aipatzen dut, ba, justuki agertzen dielako erreferente batzuk, ba, bueno, ba, ez badia gizon maritsuak oso femininoa dienak eta bufoian paperean agertzen dianak, ba, dia, nolabait edo oso promiskuak edo zikinak edo desbideratu bezala agertzen dira, sexuaren bueltan, drogen bueltan, pixkat bi iruditeri horiek sortzen dira, eta, bueno,
pues, egon badaude, ez? Ez dakit positiboak dian edo negatiboak, baina badaude. Eta gero, sare sozialetan eta gero eta gehiago, YouTube-en. Eta nik uste hori ere positiboa dela egin batean, ze kopuraletik asko dira, gehienak ez daude industria kulturalen atzaparren pean, eta, bueno, ba, gero ez da niztasun gehiago dago horre bai, ez? Baina askotan ere oso errealitate indibidualetatik hitz egiten dute, ez? Positiboa bai gaztentzat badaudelako erreferente gehiago eta berria dianak, ez? Baina erreferenten kontuakin nik dakaten kezka bada, ba, horixe, erreferenten inguruan hitz egiten dugunean, bakarrik pentsatzen dugula gazteentzako erreferenten inguruan, ez? Eta gaztei buruz askotan hitz egiten dugunean ebai, ez? Esaten dela, bueno, gaztea dia gure etorkizuna, bueno, gaztea dia oraina ebai, baina adinekoekin eta heldukoekin berdina gertatzen da, ez? Oraina dia, ez dia bakarrik iragana, eta referenteak behar dituzte, bai. Eta zentzu hortan, uste indar berezi bat egin beharko genukela bide hortatik, bai. Zer dio zuzue? Bai, nik uste baiet, referentea badaudela, ez, esan batzela, baino, transkasuan gehien bat izan dela azkeneko bost urte hauetan, ez? Eta batez ere referenteak izaten nahi diala umeak, oindar gehiena okitzen nahi dianak, egia da gero eta, bueno, pixkanak oindar gehiago hartzen nahi diala gazteek, ez? Baina hain ikan asko falta dela. Azkenean egia, ma, xamazela ez, telesaietan agertzen hasi diala, baina gehien bat, ez, eta ni batez ere ezagutu izan detena da, pixka YouTube, ibai esaten zuen bezala, ez, baina bakoitza bere realitatik, eta oso-oso binarismo, eta azkenean prozesu medikalizatu hori basatzen duten jendea, batez ere egiten dutela, ez. Ematu hori dala, benetako transa izatea, ez, eta beste guztia ez dala. Ez daudela beste biderik, ez, orduan oso garrantzitsua da azkenean, beste realitate batzuk ezagutaraztea. Eta oso garrantzitsu eritzen zait gure egunerokotasunean dagoen norbait ezagutzea. Ikustea ez dela hemendikan kanpo gertatzen den zerbait, hemendikan kanpo gertatzen eta esperimentatzen duen norbait, eta igual juntzaiola pelota, ez, errealitate badala, edozein gertatu galtzaiola, ez, eta zala zagit. Zerbait txarra, xa, azala zer gertatzen, azala mundua amaitzen, ez uste dela garrantzitsuna, azala mundua amaitzen, zure bizitza berdin-berdin indezakezula. Eta gehituko nuke, esan dezuna referenteak ez, bimotatakoa dela, nik uste ere gehitu beharko genuke dianak telesailean homofobak, eta orduan homofoba dia, porque benetan gehi dia, baina hori izkutatzen dute homofoguztik ez dia gehi, eta evidentemente gehi guztik ez dira hortan pasatzen, gero ez dira bihurtzen, batian, jo, deskurritu mundua eta benetan hori izan gertatzen zitzaiona, hori pasalike, baina zala nik uste beti gertatzen den zerbait, ez? Eta hori ere argi izan behar dugu, ze mateu hori gaudela saltzen jendeari, eta mazala ona, irutze zaitez zala ona. Nik ere esango nuke azkenian, telesaietan, YouTube-en, sare sozialetan ikusten dian referenteak azkenian, ikustarazten dula gero kaleetan pertsona horiek ikusteko berriz ere. Osa, internetetik etortzen dan azkenian zure errealitatera ekartzen duzu, eta orduan ba herrian, hirian, eta horrela geroz eta jende gehiago ikusten duzu azkenean errealitate horrekin, eta horrela geroz eta referente gehiago sortzen juten dira da, como reakzionen kadena bat zango balitzen zela. Bai, erabat, ados, esan duzuen guztiakin, nik bi referente mota eta uste dut hemen ere aipatzen dela desberdinduko nituzke, ez? Eta jaga juntzate pintzela batzuk ematen da fikzioari lotuta oso importantea da, ze bera orain txibertan egon dudan debate horien ez gora, ez da ezkit esaten seriaren izena. Baina, bueno, bi gehi adolescenten emaite mindu diran serie bat oso famoso egin dana, ez? Herstopper. Eskerrik asko. Orduan hor atatzen da debate bat, ez? Galdutako adolescentziena, ez? Nola LGTBI personok, bueno, kasitazitoki heterosexualitatea transitatu behar izan dugun garai batean, bueno, baina adin bateuki eta armariotik ateratzeko, ez? Eta zergaitik ez, ama irurekin eta bar, ez? Eta hor egon du da nostalgia handi bat, ez? Eta gauza oso interesante bat, ez? Pentsatzea zergaitik transitatu behar izan genuen ala moduz, bada ere heterosexualitate hori edo, ez? Horren, referente
serie referentek ere badaukate osnarketarako paper bat, ez bakarrik esateko, ostra, izan daiteke baizik eta atzera begira irakurketak egiteko ere. Baina nik beste referente batzuk eta dira referente politikoak, uste dut hori asko zailagoa dela, ez? Balioan jartzen, ezagutarazten eta adibidez, ba, poza ematen ditu hor galdetu diran pertsonak, ez dira, ez dakit, aktoreak eta bar, hori oso importantea da. Baina inkluso nik uste dut ez gerela engainatu behar mainstreamarekin, ez? Eta orain bai gaztetara jungo naiz, baina berdin gara igual egin leik, ez? Este bai zuet, zaizkia zue bost aktore edo personai trans, gay, ez zaizki gu korridoa ateratzen. Espada, are gehiago ez bagera gu LGTBI, esan nahi dut. Ni gazteekin jutera izenean, bai, badaki guztiaren ez dakiz ez, esaten diet, benga, esan bost personai trans, esan bost personai bi, saia uzten dietola, eta asko kostatzen da. Orduan, erreferentea zeinentzako, bakarrik LGTBI komunitateantzako, edo itu behar dugu hetero arauaren barruan dagoen jendeak erreferente horiek ere hartzea aintzat. Esan nahi, LGTBI referenteak ez datoz bakarrik LGTBI pertsonoi bizitza amableago bat eduki dezakegula esatera, edo ez dakitez, edo bakarrik ez gaudela sentiera zera, hasi behar dugu lertzen denontzako dirala, ez? Porque, gaur, nik referente heterosexualak eta zuriak eta gizonak janditut, osea, nahi baino bastante eta dezente gehiago, ez? Orduan, karo, beti ematen dudala, como paritxo bat egiten digutena, ez? Hor jartzea izkigute personajetxo batzuk pozik egon gaitezen, edo gure burua ikus dezagun, ni zer ikusi daukat, Kansaseko lesbiana ez dakiz zer batekin, pues, hombre, pues, orain dela 20 urte asko eskertuko nuke, baina gaur egun komplejizatzea ere eskatzen diot, ez? Orduan, bueno, erreferenteena ere pixka bat zabaltzea, ez? Beti guretzako apur, papur edo apur batzuk izateaz gain, zergaitik ez ditugu, bueno, universalizatuko, orain unibersokin ari gara eta multibersokin, eta izan daitezen erreferenteak ez dakit gazte heteroentzat ere bai, ez? Ez bakarrik, ba, klasean dauden hiru lau hoientzako arnazgune bat, eta nik uste hortik ere bai hasi behar dugula pixka bat pentsatzen, ez? Zaila gero gainera referente politikoak topatzea, ez aipatzen zenuena, kontra egiten dio ere bai, esan nahi dut LGTB gaietan referente politikoak topatzeak, baina edozein esparrutan referente politikoak topatzea, ez? Esan nahi dut, oraindik ere gizarte honetan ez dela baloratzen lan politikoa gauza garrantzitsu bat izango balitz bezala, ez? Eta zaila da topatzea, LGTB referente politikoak, Euskal Gintzako referente politikoak, edo lagile borrokaren referente politikoak. Ez dakizkigu, ez ditugu kontrolatzen ez guk ez, bai. Lotu dugu, agian nik oso azkar lotu dut gai hau ikusgarritasunarekin, ez? Eta nolabait ari gara hitz egiten zer ikusten dugun, ez? Bai serietan, edo zertaz ezagutzen dugun, igual ikusi apur bat metafora zurruna da, ez? Jende guztiak ez du ikusmenaren bidez ezagutzen, baina horretaz ari garela, bueno, zera hau prestatzen, gogoratzen nintzen, jo, garai batean nola esaten zen gehi mugimendua ditzen zitzaiola eta hor jende guztiak ikusten zuela sigila horren azpian bere izena edo askapen seksuala zitzen egiten zen edo oso zera. Eta, bueno, gaur egun agertu dira gauza joan gara inkorporatzen gero eta letra gehiago ez, L-ari garrantzi gehiago ematen saiatzen ari gara, G-ari apur bat gutxiago, ETA ikustarazten ari da bere forma guztietan, B hori ere bai borroketan, IA, A, D, beste sigla pilo bat agertzen ari dira, ez? Eta nolabait sigla horiek ez dira sortu ez ere zetik, ez? Badira ere bai jende batzuen borrokak beraien burua ere ikusgarri egiteko. Baina, klaro, noiz arte jarraitu behar dugu siglak batzen, jarraitu behar aldugu edo ez, zer ekarri digu eta zer kendu digu prozesu horrek, ez? Errealitateak ikustarazteaz ere sigla identitate nortasun berriak sortzeak, agian lehen hasi gara alde horretatik, orain hasi altzareten edo ez alde horretatik. Honekin hasi baino lehenago, bai irutzen ze garrantzitsua ez, pixkat aurreko galderagi jarraiki, askotan erreferente horiek ere ezagutzen ditugula behin mugimenduan sartuta. Behintzat nire kasua hola izan zen, ez? Batez ere, gero eta gehiago sartu militantzia. Gero eta gehiago, horrekatu, gero eta gehiago, eta arduan abertu zean, como, ui, simundu berri bado, ui, sipia jende do, ez? Bueno, pilat. Baina horri izan da, ez? Eta uste garrantzitsuela da horretik ezagutzea, zuzure burua kokatu alizateko eta ezagutzeko.
argi dago ma gauza honak ekartzen ditula eta gauza txarrak, ez etiketa horrek. Gu beti ere esate du, ez? Lo que no se nombra no existe, argi dago. Ez baduzu errealitate hori ezagutzen, oso zaila dela, ez? Horrekin identifikatzea eta pentsatzea hori existitzen dela eta errealitate badala eta zuzako ere aukera badala, ez? Orduan horrek ere bueno, ba, eskubideak aldarrikatzea ekartzen du, zu ondo sentitzea eta nonbaiten identifikatua sentitzea. Baina horrek ere ekartzen duena argi eta garbi da mugak, ez? Adiez, zu momentu batian, bazakit gehi bezala etiketatzen bali mazia, eta batian, batian, ez? Ba, zure bizitzan zehar ikustezu, jo, bos, igual biseksuala naiz, hor berrize imardezu, ez? Horrekin puskatu, eta berrize beste muga bat gainditu, ez? Orduan, ade batetikan, hasiera batian, lagundu dezake, baina nik uste, eta hasi behar dela ere, bestetikan, ba, biskat alde zen, ez? Eta, etiketa horiekin bakarrik ez identifikatzen, baizik eta muga horiek ba deseraikita pixkat askatasunez bizitzen. Zagit. Bai, da etiketak ondo daudela borrokatzeko, baino azkenian zu etiketatzen bazea eta ez ni hau naiz, hau naiz eta borrokatzea, azkenian askatasun zu ere askatasun hori kentzen duzu zure buruari. Eta gero ere esango nuke sigla horiek geroz eta gehiago jartze azkenian jendeak hasiko hartzen hau broma bat izango balitzu zela. Eta ba azkenian ez da onuragarria eta etiketatzea ondo dago, baina beti ere jakinda zu zure zauden momentun, zu zean pertsona momentu hortan igual handiko gehi urteratza iguala. Orduan ba, azkenian buru ireki hori ukitzea. Bai kolektibo barru neon da, bai kanpo neon da. Pertsona hetero asko esate jate. Ni ontsa bertan hetero bezala konsideratzen naiz, baina ez naiz hetero izatea egisten. Derrepende, hau emakume ziz batek esateu beti, derrepende ikustet emakumea eta behataz maite mintzen ez, eta nire hor aurrean joa, osea, zait inporta. Tardun ba, nik uste pentsamendu hori behar dela oantxe. Bai, bueno, eskeren nengo da pixkat pentsatzea, sigla horiek zertarako diren. Balin bada, zure burua definitzeko erramienta bat, noski kanbiantea ezaleikela, eta itogarria ezaleikela, eta ez dakit ez, itxigarria dela segun zure esperientzietatik, porque hori da, ni lesbiana bari ma naiz, eta bihar tipo batekin, demagun, liatzen naizela. Pasaleike. Hora, bi naiz goizetik gabera, nik ustez hori pixka bat kendu eta hori identitarioa gainera enbeste leporatzen diguten horri kendu eta da, zertarako egiten dut bat sigla honekin, nik elerekin ez dut egiten bat, boiera erabiliko nuke ez, zertarako denominatzen den ere gura boiera bezala. Esplikatzeko zeinekin oheratzen naizen edo esateko munduan non nagoen eta horrek ze suposatzen du. Hor automatikoki berdin du oheratzen naizen, naizen oheratzen, maite mintzen naizen edo ze proiektu daukadan. Ni boiera bezala munduan jartzeak esan nahi du dagoen arau handienetako bat iuko egiten dio dela. Orduan, klaro, balin bada zerbait, definitzeko nire burua jode oso itogarria da, baina balin bada sigla bat, borrokatzeko dagoen araua oso praktikoa da. Karo, esan nahi dut, gehia izatea zer da, bakarrik desira homoerotikoak eukitzea? Bueno, pues oso ondo. Edo da uko egitea, edo da jaso dezun homofobia guzti hori biztaratzea eta zure egunerokoan, zure gorputzarekin, eta bar. Horregaitik, hemen gauden askori LGTBI horrek kasi lanerako balio digu, baina maritxu, boiera, ez dakit, ez? Trans bezala identifikatuko dugu gehiago, saiatzen geralako sigla hori aparte daukan subversio puntu hori erabiltzen. Orduan, definitoria bezala, etiketa bezala, niretzait asko inporta, esan nahi dut norberak aldatu dezakeen nola identifikatzen da gehiago, zertarako daukat beharra identifikatzeko hor. Zer bestela denok pertsona gera eta pertsonak maitatzen ditugu eta oheratzen gera, sakago eta jazta, ez? Orduan, dagonez opresioat niretzako sigla horiek estrategikoak izan barute. Ez hainbeste identitarioak edo definitorioak estrategikoak, ez? Munduan, ni balin banaiz, inkuso gizon oso nizarakit lumadun bat, munduak marika bezala zatuko nau. Hortik egin dezaketu horroka, gero zerrekin egiten duan. Horrekin ditu duan txortan, berdintzaio, ez? Horrekin horrela ulertzaitu sigla hauek. Gehitu edo gutxiotu,
beldurra ematen dit, esan nahi dut, bai, baina, bueno, ja plus jarri dugu, eta nik uste dut, baina bizitza oso kanbiante doa, eta momentu batean, ia sartu zen bezala, eta batzutan erabiltzen da ez da erabiltzen, edo L aurretik jarri zanean, ba, horrek ere erakusten du gure komunidade eta borroka barruan ere ditugu lehentasunak, ditugu, ez dakit ez, beharrak eta bar. Eta orain, ba, galdera hau egindan bezala, galdetzen badiogu, herritar normal bati, LGTB zer den, segurazki burura, ez dakit, bueno, kuriosi daukat ze persona torreko litzaioken burura. Esaten badiogu, LGTB persona bat zer da, eta dibujatu behar balu, ez dakit, enago ondori hori botatzen, ez dakit orain txe bertan, segun ze generaziokoan, igual, trans bat etortza jo burura, beste bati gehi bat, eta beste bati ez dakit, ez? Hortuan, bueno, kuriosoa da ere bai horrek zer dukan. Baina, bueno, edo horrela, siglak niretzako zire identitatibak, baizik eta borroka edo estrategia leku bat. Bai, ni ere bat adoz, Ni gaina dakat, kiston kakanazteaz, zuko epatu dezu lana, eta askotan, ez bada LGTB pertsona da, LGTB kolektiboak, edo LGTB mugimendua, edo sexu eta genero aniztasuna, edo disidentzia sexuala, edo mugimendu transfeminista, edo transmeriboioak, esan nire, gabiltza, ez dakit zenbat zea erabiltzen, argi dago bakoitza dakala, ez, zea politiko bat, o batzuk igual azakete hainbesteko karga politikorik, edo irakurketa politikorik horren atzean, nagio identitarioa, edo dena delakoa. Nik bai oso argi daukat LGTB siglen kontuak lagundu duela asko gaur egun sortzen ari den eta berdintasunaren kasuan ja bagatu sortik tendentzia hortatik sortzen ari den nolabaiteko aniztasunaren bueltako diskurtso hutsal, moralista, liberal hau nolabait indartzeko balio dutela siglek ze alde batetik bestetasun moduko bat edo alteritate bat planteatzen dute, ez? Daude LGTB-ak eta gero besteak, ez? Eta beste horiek zentzu dira, ze LGTB horren baitan ere heteroak ere badaude. Orduan zer daude? Besteak zer dira? Fisak, heteroak eta ez? Hori guztia o eta orduan bestetasun moduko bat sortzen da eta bestalde balio du bai nolabait bueno, ba betiko zuriketa egiteko, ez? Aniztasunaren saku hortan sartzeko beste horiek LGTB dienak, zenik askotan entzuten denean, eske azken aldian honekin nabil oso tematuta, Ze, bai, aniztasun sexuala. Zer da aniztasun sexuala, ez? Osea, nortzu sartze ditugu horta, osea, hor o aniztasun kulturala o funtzionala berdin dit. Azkenean sortzen ari garen diskurtsoa eta LGTB siglek bai lagundu dutela, egin bat, ez siglek baizik eta askotan instituziotatik aurrera eramate egiten diren politika horietatik abiatzen den estrategia badala, ez? Nolabait single isu politikak aurrera eramanez edo subjektutasunean oinarritutako politikak aurrera eramanez eta horrek eraman gaitu ere bai nolabaiteko polarizazio batera. Eta gaur egun LGTB gaien bueltan hitz egiten dugunean, ba gure korrilloetan oso eroso gaude eta gure aniztasuna eta eskubide berdina daukagu eta bai nik ere badaukat lagun trans bat eta marika dena eta ez dakit zer, baina gero beste espazio batzuetan ikusten ari gea indarkeria goraka dijoala, orain arte erabiltzen genuen tolerantzia hori gaur egun, ez dela inbesteko tolerantzia eta hortan ere lagundu dugu nolabait sigla hauekin guztiekin, ez? Gabiltza ba, subjektu ez baten, baizik eta batzuen bueltan, ez? Zerbait aldarrikatzen, batzutan prozesu berbiktimizatzaileak eramaten dira aurrera olako politiketatik eta puf, ba, kiston txolopotea sortu da honekin guztiarekin. Orduan, niretzat siglak marabiosoa dira, aipatu duzuen guztiagatik. Batez ere sexualitatearen eta identitatearen plastikotasun hori ere islatzen dutelako eta Katerinek aipatu du. Ez? Pues segun ematean tipo batekin liatzen manaiz, ba ni ez, baino ez, baino nik bai aitortu behar dizuet azken aldian ikusita gay komunitateak edo maritzuek hartu duten tendentzia maskulino, bizardu, muskulatu hori ikusita niretzat ez diala erakargarriak erotikoki. Osa, nizken nahego, eta gizon transekin liatu, edo boiera butxekin, osa, ezken beponen, maz, ulertzen. Orduan, horrek esaten digu, berez, berdin dio ze siglatan zauden, azken finean, seksualitatea zari gehala, eta oso plastikoa dela, eta ezin degula delimitatu etengabean gure burua etiketa baten baitan. Bai lagunduko digula etiketa horrek gure burua identifikatzen, momenturen batean edo bestean,
baino batzutan kristalizatu egiten ditugu bai identitatean, identitateak horien bitartez, eta hori nintzat ere puntu batean arriskutsua izan daiteke, denontzat, ez bakarrik disidenteak izatez edo berez garen ontzat, baizik eta gizarte osoarentzat, ez? Zematen du gabiltzala politika batzuk aurrera eramaten bakarrik gizartearen parte txiki batentzat diseinatuta direnak. Baina, bueno, ez dakit igual litzen barko genuke disidentzia sexualaren inguruan, edo sexu askapena, edo ez dakit zer, baina niri siglena, no depone, absolutamente nada. Ez ki gaina tendentzian dago ez, esate zen honen, osea, gehi, bale, zugea ze, gehi zea, baina saiatu zaitez, bestek ez nabaritzea. Gero eta cis itxura, hetero itxura, gero eta gehiago lortu hobetu. Eta hontan sartu martezu ez, eta transpertsonekin berdina gertatzen nahi da ez. Bale, hormonak hartu, ebakuntzakin, eta venga, ez nabaritza ez. Tendentzia hortara dihoa. Nahizun bezala, baino disimulando. Eta hortara bideratzen dula ez. Eta nik uste gero eta gehiago gaztek ere hori jate nahi diala, hori dala okerrena. Eta Mateola bakarrik gaztetan diala tendentzia horiek, eta ja aldu garaan pasatzea, ja desagertzen dira, ja ez daude. Bakarrik gazten gauza da, no, es muy curioso, urkaltzen da bidean, no sé, ze gertatzean. Iruditzen zait hemen badagoela kontu bat agian lotura daukana partikulartasunaren eta ja, multibertsuak eta unibertsuak ari garen ez, ez, zer den partikularra, zer den, ez, askotan aipatu zuen horrena dena, ez, arazoa nerea da, beste guztiona da, zein eragiten dio honek, zeinentzako ari gara politikak egiten, edo noren antza hartu behar dugu onartuak izateko, ez? Hor badago kontu bat. Eta, bueno, agian, azkenen urteotan ikusi dugun gauza bat da, sigla horiek elkarrekin jartzen ditugula, baina sigla bakoitzaren atzean, eta hor, bien bitartetan gertatzen diren esperientziak oso ezberdinak direla, jende ezberdinaren zat, ez? Areago batzutan pentsatzen dugu arazo berdina dauzkagula guztiok eta horrek ez dugu inolako mesederik egiten, ez? Pertsona batzuen arazoak erdigunean jartzen dira, beste pertsona batzuen arazoak desagertarazten dira nolabait. Eta bueno, askotan gainera, eta hau da nire susmo nagusia, uste dut ez dakigula oso ondo zer gertatzen zaigu. Nire galdera da zer demontre gertatzen zaigu, zertaz kexatzen gara. Edo zeintzuk dira gaur egun bizitugun egoerak, zeintzu dira kalteak, minak, indarkeriak, zertan dago gaur egun egoera, ez? Agian hortik abiatu gaitezkela ere bai, ez? Zer gertatzen zaigu eta zeri erantzun behar diogu, ez? Horain ez du inoak egin ezan, nahi. Har, nik uste gazteak orokorrean oso desmotibatua daudela. Eta hori guztia ere gizartean isla dela. Gizarte guztia orokorrean ere daola, pues, como plof, eta ez daola ahi mugimendu politikorik inundikan. Osea, ez dago, osea, lehen honik uste oso herrialde politikoa ginala, ego oso asko mugitze ginala denantzako, eta guaintxe, ez gaudela ezertarako mugitzen, hai? Kasunen negozio, berdin dio. Horri ekatu, berdin dio, berdin dugu. Osea, dena, ez, bakoitza bere buruari bedatzei jo, individualismoa, eta oso pertsona gutxi saiatzei dela egunerokotasun horri horriten ez, besteen horrian, estela bakoitza bere borrokarekin nahikoa dela. Eta nik uste dut dela, gertatzen nahi den, arazo handienetako bat. Eta horrek eramaten duela askotan, guztia, violentzia guztia areagotzea, ez dago erantzun bat, ez dago ote nahi erantzun bat. Ez motivazio osoa dago. Osea, zergatik edo, aztertu marko litzake. Bai, nik gaur egungo, bueno, gaur egungo, azken asteko gertakariak egon dianak, ez bakarrik Bilbon, ez? Osea, ja astero ikusten dugu prentxan, edo norbait jipoitu dutela, edo norbait akatu dutela, edo, ez? Da, indarkeria matxistan zea berdina, orain ematen du, ez? LGTB, bueno, ematen du, ez? Gertatzen ari da, evidentemente. Baina, esan nahi dut, nire kezkatzen nagoena da indarkeriaren bultan sortzen ari den hainbat dinamika. Ez batetik, ez bakarrik komunikabideen partetik, baizik eta alderdi politikoetatik bai zer nolako interes politikotik kudeatzen dian nolako erasoak, batzutan alarmismoa nolabait sustatuz, medioekin batera, esan nahi dut. Eta gainera, ze bide, jartzen dian mahai gainean nolabait eraso horiei aurre egiteko edo salatzeko, eta azken finean berriz ere gabiltza herritarrak bideratzen indar polizial eta judizialengana zeintzuk dian
pues betiko sistema heteropatriarkala, zematen du gure bizitzak behaien esku uzten degula eta behaiek soluzionatuko digutela papeleta hau guztia, ez? Hori batetik, eta horrek ere badakar desaktibazio moduko bat, ez? Zematen du perspektiba asistentzialistatik bueno, erasotua banaiz, ba orduan badakit nola joan behar naizen, ez? Udaletxera, kasuntan, edo berdin ditzen ora, edo poliziara, edo dena dakoa, ez? Orduan, herritarrek orokorrean hori ja oso argi daukate. Eta horrek eragin du azkenean desaktibazio nahiko potente batean, ez? Eta horrekin lotuta ere, zortzin ari garen lelo izarra. Dala, klaro, esken nola ez dira erasoak egongo, ze ultraeskuinaren gorakada izugarria izaten ari da. Eta horrek ere balio du nolabait, ustez, ezkerrean kokatzen garen non, nolabaiteko jarrerak zuritzeko, eta ematen du, orain, gertatzen ari da guztia, ultraeskuina dagoelako parlamentu, daudelako parlamentutan ez dakiz, baina erranin zer, bez? Erranin badago ultraeskuina. Erranin ez dute jendeak atzen, baina jendea suizidatu egiten da, edo ez bada suizidatzen, juten da irira, eta irian gertatzen dira beste inbeste kontu, ez? Orduan, nire indarkeriaren multan, bueno, seguramente bigarren blokean ditzen gode gula, baina nire iruditzen zait gai zentral bat, gaur egun, batez ere, nola aurre egin, eta autodefentsaren ideia eta autodefentsa transmenigoioa hortxe dago, baina batez ere, zer nolako aliantzak sortu gure artean, eta ze alternatiba, autodefentsaz aparte, daukagun modu komunitario batean indarkeriari aurre egiteko. Hau niretzat urgentia da. Bai, era bat adoz, eh? Nik geratu nahiz pixka bat zein dian gure egoerak kalteak, minak eta indarkeriak. Gero indarkeriaz nola uste dut itzegin godegun, zehago, asko pentsatzen egon du nahi zein dian gure minak kalteak eta batez ere zer egiten dugun min horiekin. Ze honek pixka bat bai preokupatzen dit, eta bastante ez da oso popularra izango zen gotena, baina minaren izenean, eta herri honetan uste beste min batzun izenean badakigula ze gauzak egin dian, eta minaren izenean batzuetan ikusten ari naiz joera batzuk ez ezkidanak bat ere ez dakit. Ez eraginkorrak, ez min hori sendatzera bideratuak iruditzen. Ez dakit, batzuetan mina erabiltzen dugu zilegitasun moduan. Hau da, niri bullying lesbofobikoa egin zenidaten, beraz eskubidea daukat, ez? Eta nire zapalduena, eta nire, bale, oso ondo. D'akord, hori pasatiztu eta zer egingo dugu min horrekin, hor bizi. Eta hau ikusten ari nahiz asko, ez? Ikusten ari nahiz asko, bangoet orain zarra nahizela eta ez dakizte, baina, bueno, Twitter eta ez, baina badago zera bat ez, nork kontatu berea, bere minaren arrazoiak nor, gainera, esan nahi dut, pepinablea da, ez? Norbaitek ez da baizu, hau gobizitu dut, ez dio esango ba ez, ez negartia zeran, ez? Hori izango litzateke diktamente berriz, LGTB-fobia, indartzea eta ez dakiz zer. Baina zer eramaten gaitun bai enuntziazioera, baina bez min horrekin ezer egitera, ez? Eta hor kolektibotasuna falta, de igual Brianek esaten duenetik, ez? Ikusten ari naiz gazte asko legitimatzen beraien minak, beraien sufrimendua, baina ez hori antolatzeko edo ez horri buelta emateko errekurso erramentari gabe. Eta uste hor badagoela, bat izan leiteke, evidentemente min horreri zelanketa personal emango diozun, benetzai terapeutikoa edo, baina bigarrena da. Bale, niri hau pasazait kontestu batean irakurketa bat egingo, zein den kontestua, zea jente egon diren hor, zer gaitik sentitu nintzen bakarrik eta nola emango dian buelta horri. Eta hori ikusten dut pixka faltan, ez? Batzuetan, hainera, bueno, hau ez da bat ere popularra, baina biktimismoak kasitoa ere ematen digu, eta kaso hori ere, momentuetan, baltsamogarria da, ez? Batean kontatzen dut, nire minetan minena, atentzio bat daukat, denak gaixoazu, bale, eta? Egon diteke bide personala, baina esaten dut hor irakurketa bat behar da kontestuarena, ez? Neri, ez dakit, neri eraso lesbofo bat egiten badiate, nadanadalakoa dena ere, egongo da parte bat, min edo indarkeria hori kudeatu beharko detena, nik eta neri ingurukoekin modu pertsonalagoaten, baina erantzuna, eta erantzunaen agosaten ja bakarrik kontzentra bat edo, uste dut hori aktibatzeko nahikoa badaukagula. Baizik eta irakurketa bat, hori da. Boxekoak dira orain, homofobia edo LGTB-fobia egiten duen guztiak? Ez, barkatu lehenago ere bazegon. Nola nuntzatzea, zein da neurria, hogar igualitzen godu gu, ez? Komentario homofoboat da personat espaziotik botatzeko adina? Bueno, baina nik ustez hor bigarren buelta horretan, ez? Minak identifikatzea oso ondo dago, minak berbalizatzea beharrezkoa da, baina minoien buelta edo erantzuna edo reparazioa edo
edo fokalizazioa ba bizkatu gal faltan botatzen dut garai hoetan. Eta ja bukatu bukatzeko uste dut a ber, nola esagoten hau nere optimismo ontatik. Baita ere nahikoa da LGTB siglak dramarekin juntatzearena. Beti minekin, opresioekin eta barrez. Etxe egin dezagun bizitza zoriontsu ez dena delakoa dela hori ere, ez dakit nik zer da bizitza zoriontsu bat, baina hitz egin dezagun aukere ez, hitz egin dezagun errealizazio personala, hitz egin dezagun LGTBI izatea ez da bakarrik etorriko zaizun indarkeria guztia, edo jazarpen guztia, edo zera guztia ez, porque hori ere bada oraindik arrazoietako bat norbaitek armairutik ateratzeakoan bere gertukoenek pentsatzea maite zaitut eta babestuko zaitu baina zenba sufrituko duzun. Eta hori horrein digertatzen da, orduan, guazen sufrimendu hori, zebarkatu, hemen dena sufritzen dugu. Osea, ez, bueno, lugar aberatxek ez dute sufritzen, baina. Baitaren negarre egiten omen dute. Orduan, ez dakit, osea, badauka kolektibo batek, disidentzia batek ekarriko dizu mundu honetan, baina igual hori da gertatuko zizun gauzek eta oberena. Ez que ez dakit, akaso ez izatea arau horren parte, ez? Orduan, uff, ja, pixu iten zait. Pasentan ez, minez, eraso ez, ez da gizzer, jardutea eta hori asoziatzea beti LGTBI bizitze. Edo bestela ja gay pride. Osa, da, pasatzen gera, ez? Biolentzia maksimotik, karroza batean dantzatzen egotera. Ke fenomenal, superalde nago baina. Erran egingo du bat. Bale, lasai. horrekin lotuta, nik bainekoan beste zerbait, beste kezka bat, eta hauia bada Euskal Herri mailakoa, ez? Nola, orain dela hiru, lau urteia, Arro plataforma sortu genuen, plataforma antikapitalista, batez ere praidari pixkat kontra egiteko, eta horrekin lotuta, nola ikusten egian nola instituzioetatik bai pinguosina den hori edo zuriketa rosa, zuriketa morea ere badago, berdea ere badago, ez dakit zenbat koloretako zuriketa dauden instituzioetatik, baina argi dago kapitalismo arrosa oso presente dagoela, ez, eta ostia, gaur egun udal batetik dei bat jasotzea eta badakigu hemen Donostiko udaletik dei bat jasotzea eta esatea nahi dugu zerbait antolatu eta zuei lagundu ez dakit zer eta neurriak izatea beteko du Donosti Hortzadarrez eta beteko ditu kaleak eta horrek zer osea zertan eragingo du horrek, ez? Osea eta gero hondartzan eraso lesbofobo bat dago, ez? Eta hiri marabillosoa sortzen ari zate, kriston postal polita, baino bazterretako auzoak oraindik bazterretakoa dira eta bertan bizi dien pertsonen bizi baldintzak pernit LGTB izan edo ez dia dianak. Ordun, vale, LGTB politikak oso ondo. Ikusgaitasuna marabilla bat. Baina zeren izenean nola eta, ez? Eta aurreko astean adiez, Bizkaiko batzar nagusietan deklarazio bat aurkeztu zuten alderri batek aurkeztu zuen Stonewallen matxinadari buruz hitz egiten, intersekzionalitatea aipatzen, osea, iruditzen zait, tremendo, beldurgarria, kezkagarria nola, instituzioetatik berriz ere, beste hainbat mugimenduekin gertatu duen bezala, ari dian fagozitatzen hainbat termino eta hainbat borroka, horiek komerzializatzen, kriston turistifikazio prozesuak abiatzen, gentrifikazio prozesuak ondorioz, auzo askotan, eta dena txatxiguaiismo eta aniztasunaren izenean, azken finean, interes ekonomiko batzuen izenean. Eta hori ere bada, agenda politikoan jarri beharko genuke beste gaietako bat, ez da justuki, ez dago lotuta, igual, identitateen kontuekin, baizik eta politika publikoekin, baina horrek ere ekarriko du beste dinamika moduko bat, ez? Eta kapitalismo arrosa aipatzen degula, ambientea oso dago, baina guazen ambienteko tabernak okupatzea mesedez, porque getifikazioa oso ondo egon zan, bere momentuan, baina ja nekatu gea. Osea, ez gea nekatu elkarrekin egotea, ze? Baina nekatu gea ja beti bazterretara jute hortara eta gainera ambientea ez da irisgarria denentzat. Osea, zure bakizu ez zenbaten dagoen kubata bat gehi taberna batean? 15 eurotan. Zue dakizue zenbat diru uzten duen gehi txuri de klase media batek maspalomasera juteko? Urtean irutan. Hori da kapitalismo arrosa, orduan. Hori kriston arazoa da. Kriston arazoa, ze montatzen ari da. Estruktura oso bat, ekonomikoa, LGTB siglen bueltan.
eta bukatuko dugu nire uste nahiko gaizki, eta gauza oso beharrezkoak eta nahiko estrukturalak asuntan estaltzen. Eta hori niretzat da lehentasun bat. Baina hemen asko desagertu dira olako tabernak, eta bai iruditzen zaitela garrantzitsua dela, ez, zaken duna esan, kapitalismo hori sustatzeko noski ez, baina bada leku bat gutzako segurua dana ez, eta esateko jo bakit hemen saiatzen mani manaz norbaitekin hitz egiten, ez diate jipoituko. Porque hori nik uste, bintzat niri zenean entzen gotez, beldur bat bada ez, norbaitei zerbait esatea ez, eta esatea, keres marikon, pum, ezakit, pum, erestran, pum, ez? Osea, olakoak, ez, ustez askok bizitzen ditugunak diala, eta horrek, espazio horrek bai ematigula babes hori, ez, jendea ezagutzeko, eta horrek, eta ere sari horiek, eta hori azkenean egiteko, ez, orduan ere hori egitea eta sortzea espazio horiek oso garrantzitsua dela. Eta horren bidez, beste zerbitzun bidez, zakit ez, baina espazio horiek sortzea behintzat, seguruan eanak. Niko zaletza bazka, ados nago, baina nik bizitzan, bizitu izan dudan indarkeria LGTB-fobik horik ez dakit nola esan, potentena izan da ambientean. Osa, lehen hitz egin dut, eta batez ere, eredu maskulino eta gizonen partetik, porque es lo que me toca, eta LGTB dien horiek ere, ez daude salbotxita LGTB-fobiatik, eta batzutan ez dira inseguruak guk uste ditugun espazio seguru horiek. Ez dira inseguruak. Izan beharko luketela, bai, eta behar ditugula ere, bai, nik ez daukate zalantzarik. Bai, arrazio guztia mantizu, egideak transkolektuan ere, nik uste dut oso transfobia pila daola, ez? Batez ere, prozesu egiten dutena medikalizatu horiz, bidarrenko kontra, osea, bai, transfobia izugarrezkoa da eta jo egida. Arrazio guztia bat ezu. Bale, ba, bota dituzu egin behar gauza, nik apuntatu ditut pilo bat, baina nik moderatzen nago. Aguantatu. Eta nik ez dudalako bota aurdunali subrogatu garen nago, ez ez torzen ba, eh? Ai, ai, barkatu, barkatu. Ez. Atera orain... bloke honekin apur bat izteko, nahi genituen ere beste ahots batzuk ekarri, gure... Guk baino gehiago rimatuko dutenak, ez dakit konturatu zaitu, baina ez duzue bat ere rimatu, ez duzue oin bat ondo ipini, orduan ez dakit zortziko txikian, nagusian edo ze neurritan, baina bertsolariek emango diote itxiera blokeari beren ekarpenarekin eta gero jarraituko dugu bat bat, ez da baina. Zenbat erreferente dauden batek daki, aztuak izatea ez dena erabaki, izan zitezken ikasliburuen jaki, baina augudarien herria izaki, epika bila jardun ondoren temati, etzaio begiratu beste molde bati. Etero arauan bizitzea da, zeinek ez du pertzibitzen. Etengabean joatea legez euri azpian ibiltzen. Gure sigla eta gure elkartze, erreferente eta izen. Euriperako babes modura, aterki bat eraiki zen. Eta beldur naiz, autokritiko jardun nahian ari nintzen. Ez algaren maiz ari aterkia, azten zabaltzen ahunditzen. Ohartu gabe horrek ez dula, zaparradarik gelditzen. Ohartu gabe horrek ez dula zaparradarik gelditzen. Ez dugu izan aixalo, esaneko obediente. Ez dugu bizi nahi erail, nahi gaituenaren menpe. Gu ez pagara biharko,
kideen erreferente, norke egingo die bultza, norke utxiko die tente, guazen ikus gaitzatela, albeste kale bete, ez pagara ikusgarri betiko trampan geundeke, ikusten ez denarekin amets egin aldaiteke, ikusten ez denarekin amets egin aldaiteke. Hemen jarraituko dut, momentu batez. Bueno, Katxari gerturatu behar zaigu ere, bai, ez da, Katxari gertola, eta marta, gerturatu zaizkigu batuko zaizkigu ez da baitara, baina igual blokeari hasi eramateko baita ere, herritarren ahotsa ekarri dugu, herritarrak ez dakit ze neurritan abestuko ditu. Baina, gogoratu, urrengo bloke honen helburua da, por bat, bueno, aliantzen inguruan hitz egitea, por bat, sexu eta genero disidenten arteko aliantza feministak nolatan noiz eraiki. Zer dio herriak, Ibai? Uste zuen dikan ere Hernanin daula LGTB-fobia? Bai, nire ustez Hernanin dago eta gizartean ez, iritzait, bai, badago eta esango nuke egoera okertzen ari dala, sentsazioa, ez dakit. Bai, bai, bai. Osea, hori ikusi izan du dugu askotan eta, por ejemplo, Sagarrotegi temporada honetan, euki ditugu hainbat eta hainbat puntu, nun ikusten da nora indikan gori-gorian dagoen gauza bat dela, ez da atzean uzten ari garen gauza bat. Bai, nik usten dut argi eta garbi oraindik badagola lan asko egiteko bide hortan eta askotan sutilak dira, ez? Fobia hori sutila da askotan, ematen du, bueno, denak iriki gehala mundu ontara eta ja normalizatuta daukagula dena, baina, bueno, batzutan sutila, batzutan ez hain sutila, baina bai, usten dut badagola bain dikan fobia hori, bai. Bai, uste dut jendartean badagola LGTB fobia eta Hernani ere, bai, eta Hernani gaina bada herri bat, aisialdia, gaua, parrandak, badula, garrantzi bat, eta hori bada inguru bat, ikusten dian eta sortzen dian olako ekintzak, bai. Bai, Hernanin eta leku guztietan. Uste taraua dagoela oso presente, eta ere naiz LGTB gehiago gauden eta ikusgarriagoa den, ba beti irainak erabiltzen da oraindik ere markatzeko, ez? Zer dagoen hierarkian non kokatuta. Bai, eta ez Hernanin bakarrik. Bai, uste toro gorrian gizartean, gaur egun mundu guztian zehar, oraindikan. Noski baietz. Ez LGTB-fobia bakarrikan, eta dago lanketa bat oso potente egiteko, porque ni bai ikuste dut, osea, jendea nahi dula, baino a la hora de la verdad gezurra dela. Bai dago, osea, gizartean badago edatuta hori, zoritxarrez. Uste duzu kolektiboaren eta feminismoaren arteko zubik eta loturak egitea berrezkoa diala? Ah, bai, niretzako beti batera jun izan dira. Osea, mugimendu feminista eta LGTB mugimendua bat ikusten dut. Orduan gaiak eta borrokak eta aldarriak eta mugimenduak nik batera jarraituko nituzke. Bi kolektibo horiek dakaten borroka guztia ikusita, elkarlan handiago aukiko beharko luketela, ba, iruditzen zait. Bai, bai. Bai, ze uste dut, bueno, bi borrokak lotura batzuk baituztela ere bai, ez? Eta uste elkarlan hori eta elkarrekin oso bilintza hori bada da ikustan. Bai, guztiz, beharrezkoa. Bai, era bat. Nik uste, bueno, zubi guztia dia honak, ez? Baina, bueno, nik uste printzipio asko elkar banatzen dituztela eta elkarlana beharrezkoa dela, bai. Ni uste, geroz eta hurbilago, elkarrekin gauza gehiago lagungarria dela, ez? Elkarrekin gauzak egitea, nahiz eta gero bakoitzak bere bideak egin,
baina gauza bateratuak behar ditugu, ulertzeko bestea, bestaren lekuan jartzeko, aman komuneko erronkari eusteko. Abertzen atazuen gehitzeko, nik uste dut gauza pide bat esan dituztela, ja? Abiatuko gara, azkenengo puntu honetatik, utzi digut, hauek ez dira bertsolariak, baina utzi digute lehenengo puntua jarrita, aliantzak, ez? Mugimendua oso hitz potoloa eta batzutan ez dakik guztatzen esan nahi dugun, eta benetan hitz egiten ari garena da mugimendu eta elkarteen artean elkarrekin gauzak egiteaz, ez? Eta biltzeaz, ez? Batzutan aliantza horiek edo elkartze horiek sortzen dira batzutan konplizitate iaia pertsonaletatik, ez? Leku berdinetan topatzeetatik, lagunak izatetik, elkartzetik, eta hor sortzen dira oso roze interesgarriak, eta beste batzutan egoera oso zehatzak sortzen dira, eta horiei erantzun beharrak, sortzen ditu elkarlanak, eta batzutan ere, kasualidadea badirudi ere, batzutan gertatzen da jendeak helburu eta asmo komunak dauzkalako, ez? Baina karo, horretarako garbi jakin behar dugu zer nahi dugun, ez? Zer eskatzen ari garen, zer ematen zaion lehentasuna, bakoitzaren jardunean, hitz gutxitan, mediotan esaten dute zein den mugimenduen agenda, zer da eskatzen duguna, ez? Zer lehentasun dauzka zuen mugimenduak gaur egun, baldin baditu edo baldin badaukazue garbi mugimenduak lehentasun zehatz batzu dauzkala, eta zeintzuk uste duzue direla lehenetsi beharrekoak edo erdigunean jarri ahalko genituzkenak, bueno, aliantza horiek edo elkarraritze horiek, LGTBI plus mugimendu, transmarika, boio, sexu disidente, guzti horren eta mugimendu feminista behira, kasualitatea ez dauzkain beste abitzen, feminista, transfeminista deitu nahi duzen bezala, horien artean elkarlana sustatu alizateko. Konbidatu berriak hasi daitezke. Bagatu ditugu galdera. Osondo. Elkarrekin hobetuko. Bale, bueno, Marta tanik esan egin mugimendu feminista Euskal Herrian oso anitza dela, oso, zorionez ere. Eta irutzen zaigula daukagula gaitasuna ere aniztasun hortan elkarrekin egoteko gaur egun oso gutxi gertatzen den gauza bat mugimenduetan, oza, herri mugimendutan. Baina, bueno, gukitzengo deguna esango deguna, bada, ba, iguala, ointxe bertan hemen, Hernanin, bizitzen nahi geana, eta bueno, Hernaniko zati batek ere, ez, ba, igual ere zabalagoa izan daitekelako kontua, pixkat kokatzeko ere, bai. Lehentasunei begira, nik uste mugimendu feministak bai izan dula hola nola baiteko garapen bat edo, eta momentu honetan feminismoa jende asko ulertzen du berdintasuna eta alako gauzak, ez? Eta simplismora junda, baina azken urteetan nik uste gure borrokaren, bueno, gure borrokan zentralitatea handi hartu duen kontu bat izan dela bizitzea merezi duen bizitzak. Eta hori hola, ez, bueno, feminismotik tiraka eta gaur egun Hernanin nola desglosatzen dugu edo, ba, nik uste aldarrikapenetan kaleratea genetan dago atzertartasun legearen kontua, oso presente, nik uste gero ez da gehiago, eta bosgarren jardunalditan nahiko tenkatu zen kontua, nahiko interpelatu gintuzten txuriak, razializatuak txuriak geanak, eta bueno, hori badago gaur egun oso presente, nik uste, ulertzen dugulako atzertartasun legeak ez duela uzten bizitzen. Beste alde batetik ere komentatzen genuen indarkeria erasoak, ez? Osa, kasu honetan batzutan ere, agenda politiko batzutan kanpotik emarkatzen digute. Osa, ez da batzutan guk autuz egiten dugun zerbait, ez? Gu hemen gaude, gainera, kulturarteko plaza feminista irekidean etiket oinik eta errexago edo eskuragarriago gaudela iruitze zait, eta pos, kanpotik badator demanda bat, eta erasoen kontua beti dago hor. Eta indarkeriana atera da, eta nik uste dela, hola, zer erro bat bizitza guztian izango deguna. Eta gero beste gai oso potolo bat, eta askotan ez dakiguna ere zertaz egin, zaintza, burujabetza, pixkat, hortik, ez? Pandemia bai jarri du mahai gainean zaintza krisia, baina guk ere uste dugu aurretik badatorrela. Eta nahiz eta oso zaidan, bueno, nunbaitetik azten eta eusten, ba, zaintzen gaia ere, gaur egun bai hori ere Euskal Herri mailan, nik uste mugimendu feministan, nahiko, bueno, potente datorren gai badala, eta liberan erronka, kriston erronka dana, ez? Orduan guk ikusten genituen pixkat, bueno, pues, gaur egun guk lehentasun bezala, ba, horiek ditugula, eta ia da oso gai potoloak diala, eta gero askotan, bueno, pues, ez dala urtero ezakitzen bat gauza egiten ditugula, baina bai, ez? Pixkat, buruan ditugunak eta sentitzen ditugunak.
Eta nik uste ez duk esatzen nahi jokin, oza, zerk elkartzen gaitu ez, edo nahi gustatu zain doran erantzuna asko, ze, bueno, nik ere askotan hola bizi dut, oza, ez ditut bizi super aparte dauden bi mugimendu ez dela, egia da tartean ere harreman pertsonalak esatzen dut ez, asko egiten dula. Baina nire ustez bizitza duinak, eta zukera aipatu dezunetik, oza, klasea, gauza asko daude, kapitalismoa, oza, individualizazioa lehen ere aipatu da, individualismoa, osa, hor nik ustez, bueno, osa, daukagula elkarrekin iteko asko eta heteroarauak denok bizitzak zeharkatzen ditu eta guri ere kalte egiten digu heteroarean, nahi? Orduan, bueno, osa, irutzen zait hor ere, ba, bueno, klabe asko, osa, gauza asko dauzkagula elkarrekin egiteko. Erasoen gaiare irutzen zait oso interesantea, elkarrekin lantzekoa, osa, indarkeriaren kontua. Aldi beran ere, sexualitatea eraskean bizitzeko gaia ere, bueno, ez, osa hor dago, eta elkarrekin landu ezakena zerbait iruditzen zaiola. Eta beste gauza bat nintzako oso garrantzitsua da, familia egitura zalantzan jartzea. Osa hori ere, mugimendu feministak eta LGTB mugimenduak egiten duen zerbait da, eta jarraitu behar dugun egiten, adibidez, eh? Ola, botatzea gatik, ola, gai batzuk, eh? Osa, nik asko buru batuko zaizkigula igual, baina, bueno, ba, komentatu. Eta ez da, dia. Listo, ni, gratiko no. Nik ere esango nuke, aliantzak ez diala bakarrik izan behar, aliantza feministak, aliantza LGBT hor bat ratua, aliantzak heteroekin egiten baitugu, aliatuekin, dianak. Azkenian behaiek ere lortzen baitugu, behaien espresio izatea, bastante disidentea, olako, hor pixkat araua da noi apurtzea, azkenian aliantza behaiekin eginda, normalian behaiek izaten dianean LGBT foboak o matxistak izaten dianak normalian, o gehiengo bat normalian heteroak o cis heteroak izaten dialak, bazkenean aliantzak behaiekin eginda lortu ezakegula aurrera poso handi bat. Nik ere helduko diot, nora komentatu duenari, ze duda sortza zaizkit, ez? Personalki mugimendu feminista eta LGTB mugimendua bai bizitu izan ditut, ezinbestean, primas hermanas esango dugu edo batera edo ez, ogorpuztu ditut behintzat, baina gero memoria egiten balin badut pixkat eta zorrotzago balin bana ez, eta nien ez horren zarra, oza, olako memoria oso rutira jun behar izateko, nik ikusi dut, agenda komentatu daren, nik ikusi dut ekainaren 28a agenda feministan sartzen. Nik ikusi dut, nik ez da bai datu dut, persona heldu bezala, ekainaren 28a agenda feministan sartu zedin. Eta esate dut, nahi zorren zarra. Orduan, bueno, batera jundira, akaso barruan egon geran boiorok ala bizitu izan degulako. Baina begiratzen balin badet, niretzako mugimendu feminista oso heteroa da. Ez partaideen partetik, baizik eta aldarrikapen aldeetik, iruditeri aldeetik, emakume esaten deguna etortzegun aldeetik. Eta ez diot hori aldatu behar denik eta hori denik arazo, baina badago denbora guztien tensio bat, ez? Nik uste transfeminismoak modu batean hori pixkat beste modu batera gorpuzten lagundu zigula batzui. Batzui momentu batzuan eta leku jakin batean, ez? Horda, nik beti hor bizit izan dut, ez? Izan naiz boiera bat, abortuaren eskubide alde borrokatu duna, ez dakit, urgentziaz, eta latxe sinisten dut, eta igual dirudien ez berriz borrokatu jarraitu behar dugu. Baina aldi berean senditu geranak, naiz eta nigundu naiz asanblada oso batean, mugimendu feminista ez dakit, nazionalean, eguneko altuena, boiera ginenak, baina ez ginen hitz egiten nahi boieron kontu. Eta ze hori da gero gure kontutxoak kasi festara mugatzen direnak. Eta nago parodia bat egiten, nik horrela bizitzen dut, eta hau da pelea bat, inkluso boieroi gure legitimitatea hor zenbateraino eskatuta ez dugun egin behar mugimendu feministaren lehentasun izateko dudatan jarri izan deguna, uste dut. Orduan, bueno, hori tensio hori hor dago, ez? Eta ez dut esaten gainera sujetu bakarri izan behar hori zabaldu eta bar, baina onartzen dugun bezala, mugimendu feminista oso txuria dela, uste oso heteroa dela ere onartzea ez da hola gaizkit. Heteroa dioanean da, bakezkak ere indarkeria denean, eta indarkeria hori normalean heteroarauaren barruan ematen da, abortua eskubide bezala normalean heteroarauaren barruan ematen da, eta bar, eta horrek ezinbestea zaintzak normalean ulertzen dugunean familia eta tal ematen da, eta badakitari gera dudatzen, baina, bueno, uste zintzoak izan behar dugula ulertzen. Eta gero aliantza horretan, bueno, denetik ez, nik usteet, hasieran esan bezala, usteet oso natural eta kasi askotan pertsonaletik tira, eta nik oso batera sentitu izan dut mugimendu feministako boiera bezala, edo boiera mugimenduko feminista bezala, baina ez beti. Ez que LGTBI, deitu izan, edo lako batzukin,
Baza, ez direnak feministak, ze aliantza egingo duzu? Esan nahi dut, ez? Badago, mugimendu LGTBI mugimendu bat, antifeminista dena. Pues hori, umeak erostearen alde, baina beste goz askoren alde, edo arrazista dena, edo kapitalista dena, orduan, kara, aliantzak, eske, segun zertarako eta zeinekin, edo, pues, boiera eta transen artean aliantza, transmaskulin artean, ez dakit, intrinseko bat dago, zergaitik, trans askok boiera mugimendu barruan transitatu dutelako, edo boiera mugimenduan egin diralako sozializatu eta gero transizio eta zirutelako, orduan, ba, batzu ditze guruan sartzen batean esatea, ah, nola, gaur transitatu ezun ja etxera mugimenduaren parte, orduan, ez dimestekoa, klaro, baina ezke gero beste batzuk, feministak direnak, ustez, radikalak akaso, a ber, ni boiera bezala ze aliantza egingo duten feminista jokin, orduan, segun, ez? Uste begira da kontu bat dala, Katjarenek aipatu duen bezala, ez? Bueno, batzuei transfeminismoak emantzegu momentuaten aterkia edo lasaitu bat horretan, dala, pues, ez dakit ez, zeharlerrotasun hori eta intersezionalitatea adi egotea eta guztiontzako, ez? Eta gero, aldi berean, uste ez dala kasualitatea boierok gure espazioak, boiero feministok edo feministok eta boierok gure espazio propioak bilatu nahi izatea. Porque si a ti te caen mal esos gays, imaginatu neri. Ez, osea... ez da kasualitatea, ez, batzuotan, oraindik emakume gure espazio bilatzea, emakume asterisko ulertu jazue, eta segurazki gaine espazio horretan igual transmaskulinoak egongo dira, eta momentu batzuetan Maritxu eta boiero juntatuko gera, baina, bueno, feminismo, espazio boiero feministak oraindik existitzen dira, eta existitzen jarraituko dutela uste, eta uste beharrezkoa dirala, ez esklusiboki, baina, bueno, ba, eta bueno, osea, mugimendu bat da, ez da aliantza bat esatezuna. Feminismo eta LGTBI batera, ez, joe, ba, segun, zirekin, segun ze borrokak eta bar. Eta gero, borroka komunak bai, eta nik uste argi hitz egiten hasi behar dugula, ez, nahi dute, pues, terfadan batekin, noizarte xeri, zerritze egin, pedagogia egin, bai, noraino, bueno, hor, ja, debate bestatu dute, ez dakit ez, gestazio surrogatuakin edo dena delakokin. Eta isitzeriz. Jo, eske ni joan hortikan, ez, nik uste duantxe transkolektiboan, irutze zait urgente legea. Bai, estatala eta bai Euskadi mailan dagoen lege hori aurrera ateratzea, baina inor kanpoan utzi gabe, porque berriz ez bitarra kanpoan utzi nahi dituzte, eta nik oen arte ere beti gulertu dut, ez, LGTB mundu feminista bat izango balitz bezala, baina eskuan nik uste banaketa oso potentia mandala. Baina, gero daude beste batzuk, maur daudela, komo, si, no, eta ez digala posizionatzen, ez, alde batean edo bestean. Eta nintzak oso garrantzitsua da, pertsona horiek posizionatzea, eta benetan esatea, hemen nao, hemen nao. Osea, guazen ikustea zentzu ditugun aliatuak, baina ikustea ere zentzuk ez. Eta horriekin, ikustea zer egin behar daan. Porque usted indarra asko ematen nahi gehala, baina ez jakin gabe ere zentzu dian eta zentzuk ez, horrere arriskua bada hola, ez. Eta oraintxe urgente gutzako bada lege hori aurrera ateratzea. Bai, ni pixkate erraniko errealitateari referentzia eginez, bueno, usarri dago beharrezkoa dugula zerbait egin, eta gure artean artikulatu, o, ez dakit, ez dakit, nik gogodakat, esan nahi, ni patriarkatuaren semea naiz, baina feminismoaren semea ere, ba naiz, Maritxu bezala, 17 urtea daramatza lanean eta militatzen hontan eta eske hortik gehaten dut, darduan ere egunelokoan batzutan bigarren hilara hortatik, ez? Ba, beharrezkoa dakat nolabait formalizatzea politikoki espazio informaletan hainbat emakume feminista, boiero o ez boiero, hoiekin sortu izan ditudan mikroaliantza hoiek edo egunerokoarekin lotutako aliantza hoiek, ez? Eta hoiek ere kontuan hartu, ze askotan hitzeten dugu aliantza politikoa eta ematen du, ez? Zuin behar degula borroka eta aldatu, eraldatu mundua egun batetik bestera. Edo goaz oso gai potolotara, eta egunerokoan uste batez ere Hernanin badaudela erronka txiki asko, badaude gatazka, azken bi asteotan ikusi dugun bezala, eta horren aurrean txikiera nolabait batu beharria eta bai, batasuna gurea, ez alderdiana oso rantzioa zela. Baina bai behar dugu, zentzu hortan, aunque sea txosna baten bueltan edo ezakit, harreman pertsonalen bitartez, bai, hemen hainpatu da, ez? Nik uste hortik ere egin daitekela irautza eta askotan
aritzen gea hemendik kognitibotik eta borrokatik eta agenda eta ez dakiz zer erabiltzen ditugu kriston hiztegi puska eta oso politak eta ez dakiz zer, baina gero egunerokoan ostea askez gaude artikulatuta eta Hernaniko argazkia gaur egun barkatuko da zure, baina penosoa da. Esan nahi, Agustia antolatzen ibilegia, Brian eta Biok eta Ales, hasi, bueno, eta raskatzen. Eta eskerak etorri dira Katalin, Donostin bizi dala, eta eskerak etorri dira Jokin, eta zuek, eta zaki zer. Baina zenbat jende dago, sexu eta genero disidentea dena herri hontan, eta igual politikoki zerbait aportatu nahi duna, baina edo alduntzea falta saio, edo estrategia identitarioetan dago zentratuta, edo Katalinek aipatu duen bezala. Bueno, pues, espazio propioetan dago, eta igual ez du nahi, ez zaio interesatzen. Besteekin gauzak eraikitzea edo igual momentu puntualetan edo ez, ez? Nik uste hori guztia zilegia dela, bakoitzak ikusi behar duela, baina behintzat mahai gainean aukera horiek jarri eta ikusi eta aztertu. Ze niretzat funtsezkoa da, nik behar dut. Lagoian ekatuta... Guatzen nintzen, pixkat, Kaialenek esan duen boiero, trans, hortatik guatzen naiz, hemen sortze bat iritsi zen, eta justu nik transizio hori egin nun, eta esan un momentu hortan, jo, eta nire borroka da ere, kalerate behar dut, nik ere parte hartu behar dut manifestazio hortan, ez? Eta izan zen, komo, noski, hemen sortzi urte ez, feminista izan bana ez, oain ez azer aldatzen, ez? Baina hori, nik uste, oain ikan, badola zalantza hori gizartean, eta horri ekin behar digula, ez? Eta horri erantzuna eman. Eta pertsona horiek pixkat hor daudenak bulatzen, eta zalantzekin horiek berreskuratu behar ditugula, eta gure erakarri. Ari garen ez pixka bat, galdera, ba, nik egingo nuke uste dut lehen aipatu duzuela eta Katalinek esan dituen gauza batzutan agertu dela, baina da nola pentsatzen ditugun aliantzak. Uste dut horren inguruan ere gogoetatu behar dugula, aliantza ez du izan behar bi urtetarako... Kontratua. Bai, ez, eskontza, ez, behin-behineko eskontza bat, ez, aliantza bat izan daiteke gauza puntual batetarako, eta hor ikusi aldugu zeintzuekin bai, zeintzuekin ez, ba, transfoguekin ez dugu inolako aliantzarik egingo. Horretan, ez, bale, baina, uste, igual, aliantza zeri deitzen diogun, horren inguruan hitz egitea, ere ondo legokela, ez? Dela, aliantza bat egiteko ez dugu ehuneko ehun ondoan dugunerekin ados egon behar, seguraski erabiliko ditugun, borroka horretan erabiliko ditugun tresna guztiekin igual ez gatoz bat, baina amore eman behar dugu gauza batzuetan, uste dut, pixkat horren bueltan ere pentsatu beharko genukela. Eta uste dut, Hernanin bizi dugun egoerari torrita, atoz nago zurekin, penagarria da, esango nuke ere, mugimendu feministari begiratzen baldin badiogu, txaloak egiteko ere moduan ez gaudela, ez? Kristolako espazioa daukagu, dinot, espazioak ere aukera batzuk ezkentzen dituelako, ez? Eta zuk esan duzu ez, lehen, ba hori ez, ba, elkarrezagutza, nik uste dut ere, aliantzak gauzatzeko, elkarrezagutza badela gako bat, ez dut esan nahi lagunak izan behar dugunik, eta ez, astero elkarrekin afaldu behar dugunik, baina uste dut, elkarrezagutzak albidetzen dituela gauza batzuk. Eta, bueno, hori badago, kistolako espazioa badago, ez, hortikan igual tiratu aldugula, ez, eta, bueno, ba, hortikan zerbait eraiki, izan daitekena egonkorragoa, edo ez, horren beste, edo behintzat, baina behintzat jakin, ez, momentu batzuetan, bueno, badagoela, ez, elkartzeko aukera hori. Badirudi, badituzuela tamaino ezberdinetako gauzak mahai gainean, ez? Iruditzen zait, elkarrekin egon eta espazioa konpartitzeko behar horretatik hasita, igual eskaera zehatzetara, nire ikustu badirela gauzak klabeak, ez? Orain, Brianek aipatu du, nik guk behar dugu jendea posizionatzea kontu honekin, gogorarazi dit, Ekainako 28ko plataformak Bilbon ere aurten bereziki deialdi bat egin du jendea posizionatu dadin transfobiaren kontuarekin, ez? Igual badela momentua ja da, ez? Urte batzuk zalantzan egon daitezkela pertsona individualak, baina agian mugimenduek ez daukatela privilegio hori, ez? Eta posizionatu behar direla. Horan hor badago, badaude oso dimentsio ezberdinak, ez dakit bururatzen zaiguna hori antolatzeko formarik, baina seguro baietz. Hor, eta aizieran ere aipatu dudan bertsolaritzaren kontu honekin, digo multibertsoaren kontu honekin, askotan aipatu da eta atera izan da ere bai ze puntoraino ere individualtasuna
edo bueno, etiketa, sigla, guzti horiek batzutan erdian jartzen zaizkigun eta zailu egiten dizkiguten elkargune hauek, ez? Eta horren atzean esango nuke dagoen esaldi estrella dela nik egoera hau bizi izan dut eta zuk ez. Mm-hmm. Ez? Eta nola askotan oztopo bilakatzen zaigun kontu bat hori den, ez? Azkenean, bueno, identitatea deitzen ditugun horiek dira gure esperientziak sedimentatzen direnean, ez? Komuneko azpialdean pilatzen den zikinkeria bezala, pues gure esperientziak ere pilatzen dira eta identitate bilakatzen zaizkigu eta ez dago gaizki, baina batzutan solidifikatu egiten dira, ezin diegu. Eta hor, nola sortzen ditugu, nolabait espazio komun horiek, identitate, trintxera horiek, denbora baterako baldin bada ere alboan utziz, baina jakinda, normalean galdera horrek, edo esaldi horrek, nik hau bizi izan dut eta zuk ez horrek, zailtasun handia sortzen dizkigula, oso barnetik inplikatzen gaituelako, bai norbanakoan eta bai kolektiboan, talde bezala, zerk elkartu gaitu hemen, egoera berdina bizitzeak elkartu gaitu, ideia berdinak eukitzeak, ez dakit zer iritzi daukazuen honen inguruan. Ja, oso interesantea. Nire ustez hor dago Katxalin Minarrik lehen esan du nire tokaia eta herrikoa. Katxalin Minarrik lehen esan du. Aipatu ez du minetik egitearen kontua, ez? Eta min hori erabiltzea eta minotan zure identitatea sortzea. Netzako hor arrisku handiak daude eta, ostra, ni batzutan ere zuk esan duzunetik gauza bada eta gila da, ez da bizi dugun eta pertsonala politikoa da, aipatzen dugu eta ados gaude horrekin. Gila da batzutan hori, osea, elkarrekin euteko dazkagun zailtasunak ikusi eta hola dazten dira dugu mundu. Ostra, nahi batzutan bai itortu zaidala, jo, barai antani, erraniko bagea, errani nahi dugu izatea bilak antzeko partido, eta zeatik anezin dugu, ez? Nahi eta berak eukidun biziten bat eta karri duen tokiontara torridan hortik eta ni hortik. Osa, irutzen momentu batean ere hori gauza minimo, osa, minimo baino gehiago batzen gaituztela askotan. Eta horrek askotan edo ez, ba, nik ezin alitze egitea trans, adibidez trans egoerez eta trans, osa, eta beak ez egin alizatea emakume izatean eraso, nintzako ez dihoa ino. Osa, ez dihoa inoa, bat ez ere hori noski, osa, nondik iten dugun ikusita, osa, nik nahiz trans, osa, osa, kokatuta nun gauden ikusita, nik uste ja hortik, osa, oztopatu egiten dula horrek asko. Osa, niri ez dit nintzen, ibaik, edo, zakitzen, ekitzeitea, erasoen, osa, ez dakit, erasoen inguran irutzeik, etxo, ekarpen bat, eta beste begira bat, ematen dula momentu batean ere, ez? Eta, bai, irutzea zaizen zuhortan, bueno, horti datorrela ere, minetik, dukabuz ez ubez izan, bueno, osa, arriskutsua dela, irutzea zaizen. Eta oso, bai, oso identitarioa eta oso individualismotik eta oso minetik eta ulertzen dut momentu batean hori norbaitek esatea eta irutzen zaiz ziren dela ere. Baino horra taskatuta gelditza irutzen zain neko arriskutsua. Mm-hmm. Mugendu feministaren barruan ere gertatzen da. Erasotuak izan dianak eta ez. Eta ez dakize, osea... Ez ez da argudio bat, ez? Osa nik uste dut eta hori superatzeko garaia badegu, ez? Hitz egin dezakezu bakarrik zu gurutzen zaituzten opresioz. Horrek momentu batean zentzupia daukizun, ze izan jende asko hitz egiten, ez zuen nahi zen behar, eta gero jende asko hitz egiten du asko. Eu misma, osa, esan dut, baina argudio bezala erabiltzeak, ez, osa, erabiltzen aldekoa naiz, baina egin naiz, ere ez, apropiazioa ditzen zaion orain, ez? Baina nik uste dut, karo hitz egin dezakedela nik, por ejemplo, trans auziaz, baina jakin barren nondik hitz egiteten. Hori da netzako, osea, zea diferentzi bakarra, protagonista izan gabe, eta inkluso ardurak hartuz. Osea, nik jute bali manaiz moiorekin edo zein lekutara hitz egitea moio liburuarekin esan nahi dut, eta galdetzen diate, eta zer egin behar dugu ez dakiz zer badakin nongo, ez? Eta nik ez, edo, no, eta orain transak nola daude, eta ez dakiz, eta nik ez dut kontatuko nola dagoen trans realitatea, kontatuko izu transfobia realitatea nola dagoen, zuk egiten zuna, nik egiten detena, eta hemen egiten dugunak, ze normalean denak horro denak zizagera. Eta hitz egiten ari naiz transfobiaz, baina ari naiz beste begirada batetik, ze errezen alitzatek esatea, jo, eta gero gaina jumar dute kruzesera, eta jo, bai, eta deno gatzen gehiago, bere horretan gozo. Eraso ez, pues, ziz gizon bat balin bazera, hitz egin dezakezu, goazen hitz egitea maskulinidadeaz, goazen, ezakit ez, badaude hauzi beraz, beste leku batzuatik hitz egiteko moda. Nien izena jarriko da hemen inpostatzen, ez dakit, ni razializatuan naizela eta transa, ez, baina hitz egin dezaket horretaz. Eta hori janik uste, ja badala garaia, pixka bat, ez, zehatzeko. Beste gauza da, baudela gizon zuri
hetero batzuk gure herrian gaina oso famosoak, badiruditela diela Andre Transbeltz batzuk, danaren, ez dakit, sujetu taldarrik apena dira. Bueno, a ber, osea, diferentzia da gortik eta gauzta zitzaitetik, ez? Ez egun jortori burura, ez da? Baina, bueno, ni eratoz. Eta, nik uste dut da hola egitura, ez? Egiturak, osea, esan nahi dut, egiturak eraldatzeko gogoa eta egiturak eraldatzeko beharrak elkartzen gaituela. Eta hor, egituran kokatzen gara eta begiratzen dugu leku desberdinetatik. Orduan, hor kokatu aldugula ere, ez? Zapalkuntza ezberdin horiek, eta nola daite elkarrekin eragin leku ezberdinetatik. Nentzako garrantzitsuna, nentzako bintzat garrantzitsuna da ez hitz egitea ezakizunaz. Hor, jazta. Osa, ez bali makizu zitzein, punto. Osa, beste guztiak ere bakoitza, ma bere, bazakit, esperientzia politikotik, o ikusten dunatik, aldar, bezakit, aldu laitzen, beti respetu zanean, beti zerbait aportatu zakenean, baina ez bali makizu zitu zaitez. Jazta, oa, nentzako kakoa, zakit. Parece vital. Egezu, bota bertsoak. Aizue, ba, iruditzen zait, azkenengo punturako utzi dut gai harin eta simple bat, ez? Atera dena lehen ere bai, indarkeriarena, ez? Aipatu da, hainbat alditan, eta... Bueno, hor badago, ez? Aipatu duzu badela tema komunean dagoen gai bat, ez? Mugimendu feministak urteak, urte luzeak, indarkeria matxistaren inguruan bueltaka, eta esango nuke gainera azkenengo hamarkada terdian Euskal Herrian behintzat oso era antolatuan eta oso era elaboratuan, betidanik, baina. Eta LGTB mugimendua ere bai, azkenengo garaiotan, pues, garrantzia ematen dio edo protagonismo handia hartu du biolentziaren gaiak, ez? Batzutan nahi genuelako eta beste batzutan tokatu delako. Beste mugimendu batzuk ere bai, uste dut egunerokoan asko aipatzen dutela indarkeria, sistemak sortzen duen indarkeria, dela lan istripuetan, dela bestelako espresioetan, mugimendu animalistak ere asko aipatzen du, beste mugimendu asko aipatzen dute, ez? Baina nola begiratu beharko genioke indarkeriari, nola saltzen diogu gizarteari zer den indarkeria hori, nola hitzpotoloek esaten duten nola kontzeptualizatzen dugu, baina niri interesgarriago iruditzen zait nola hitz egiten dugu jendearekin honetaz, ez? Nola hitz egiten dugu jendeari honi buruz. Eta, bueno, bereziki, nola erantzun beharko genioke kontu honetatik? Zer daukagu elkartzeko, zer daukagu elkarren gantik ikasteko, zein da konponbidea, autodefentsaren kontua lehen agertu da, baina autodefentsa nola, zer egiten dugu zigor eskakizunen aurrean, zigorrak beharrezkoak dira, norentzat dira, zertarako balio dute. Hor, ez dakit, aipatu duzuenez elkargune bat dela gai hau, igual hasi algara ja ari batzuk botatzen hor, ez? Eta honik, behiak itxeko ditut, eta gai duenak hasi egiten, sorpresa. Baina, hasiko nahez, helena zatitein. Nik uste garrantzitsua dela banatzea indarkeria mota asko daudela. Izan daiteke fisikoa, berbala, eta horrelakoak. Eta azkenian, hartu behar den erantzuna, argi dago erantzun bat egon behar dela. Ez nuke esango gaintxe niko hain erantzuna hau izan behar du hau hau eta hau, porque nien ez inor. Baina, bai ikusi dut desberrintasun txiki bat, ze leheno Ibaiek esan du, oain gutxinez medioak eta salatzen nahi dela. Ez modu aproposenean, baina gutxinez lortu dugu, medioak eta salatzea. Zeni, amala urten ditu nian, ere bikotea, Samuel bezala erailtzuten, eta ez zuten ezer esan, inorrek. Eta hor aldaketa bat bai egon dala. Zeu, hain gutxinez bai salatzen dala, modua proposenean ez, baina gutxinez ikustarazten da, herriari gertatzen ari dala. Olako gaza gertatzen ari dala. Eta esango nuke, Samuelena esan behar dala, eskola batean LGBT dan gazte bat bulina sufritzen edala bere identitatean gatik, orientazen gatik, ere salatu beharko luketela. Salatu beharko lukete norbait kanporatu ezan baldin baden presa batetik LGBT kolektiboan barrun egotea gatik. Osa, hoi guztia salatu behar da. Eta erantzun bat eman bartzaio, bai medioak, bai guk, bai herriak, bai LGBT kolektiboan barrun ez dauden pertsonak.
denak. Eta oso garrantzitsua da hori ikustaraztea. Zer azkenean, indarkeria dago, sufrimendua dago, zorion txugea, bai, baina sufritzen da. Kolektibo honen barrun egoteagatik etzalako aragua. Eta oso garrantzitsua da guztia salatzea. Bai, nik indarkerian kontuakin, bueno, songi goberatzen dut liburu aurkeztu genuenean, Martak hor jarrizula, ez? Puntu bat, ez? Nola, eta bueno, noiz bukatzen armairuan liburuan indarkeria etengabe azaltzen da, baina jendeak horrela azaltzen duelako, ez? Jendeak ulertzen duelako indarkeria dela indarkeria eta dena dela indarkeria. Eta hori niretzat igual lehenengo urratzetako bat bai izango litzatekeela nahiko importantea. Behintzat, indarkeriaren bueltan, bueno, horren kontzeptualizazioa edo nola ulertzen dugun indarkeria, LSK aipatu du indarkeria mota asko, baina beste batzuk igual ez dira indarkeria, baizik eta bazterkeria edo diskriminazioa, hori ere alda indarkeria, ez da, bueno, tratu txarrak, bueno, hor pio badago eta niretzat importantea da hori zehaztea, ze bestela sortzen ari gea poltsa oso ondi bat eta poltsa hortan jutenga sartzen dena, ez? Eta bueno, arriskutsua izan daiteke. Eta joango naiztan jentetik bai, ze ustet kanpotik akotzen artean datorren indarkeriari atakatu aurretik edo aurre egin aurretik ustet importantea dela bai etxe barruan dauden indarkeriak ere atenditzea, lehenik eta behin. Eta gure artean dauden edo sortu diren zauriak ere bai nolabait atenditzea eta hor jartzea fokoa, ez? Ustet historian zehar, osea, lehen aipatu dugula, mugimendu feminista eta LGTB mugimendua, ostia, eta zenbat boiera historian zehar sentitu dira ez bakarrik mugimendu feministan alde batean, baizik eta kriston jarrera misoginoekin, ez? LGTB mugimendu barruan gehien partetik, ez? Eta hor zauri horiek badaude eta zauri horiek ere bihurtu dira hor bainetan eta hor bain horiek ere ez dute uzten aliatzak ere egitzen, Boiera eta Maritxun artean batzuetan, ez? Daudelako hor etengabe, ez? Memorian, gure memorian, eta ze garrantzitsua da, justuki, memoria egitea, etxe barruan, ze garrantzitsua da ere bai emakumen artean edo gizonen artean ematen den bikoten arteko indarkeria hitz egitea ere bai, ze badago, eta indarkeria intragenero hortaz ez dugu hitz egiten, ez? Ze importantea da ere bai, desberdintzea indarkeria sexista edo matxista. Matxista hitz egiten dugunean sartzen dugu LGTB-fobia hor, bai ez, porque ni batzutan ere dakat hor kistonka kanaztea, eta nik ulertzen dut baietz, baina batzutan biak erabiltzen ditugu berdin, orduan hori niretzat importantea da. Eta zauria hitz egin dudala eta etxe barrua hitz egin dudala, uste bai egin behar degula, ze ez da indarkeria, baina bai botera harremanak gure etxean badauzkagula. Osa, uste dut, hemen gauden batzuk badaukagula esposizio sozial bat, bagarela hegemoniatik kanpo bazteretan sortu dugun beste hegemonia edo elite kultural, akademiko, sozial baten parte, ez? Nahi ez, azken finean, eta gure inguruan sortzen diren dinamika batzuk ez dira bat ere osasuntsuak. Gure artean botere harremana daude, pertsonalismoa daude, deidadeak sortzen ditugu, eta horrek ez du laguntzen mugimendu osasuntzuak eraikitzen, ze azkenean, bueno, gaude batzuk elibete batean, eta ni igual ere sartu naiteke hor, ez? Ze batzutan bai izan diate. Ostia, referentzialtasun bat daukagunok, ba gaudela hor, edo mediotan agertzen gehala, edo pankartalenengo lerroan, edo asanbladetan afuego etengabe, eta hor badago ikusgaitasun bat, eta hor badago nolaiteko ondorio bat, batzutan oso positiboa dena, ez bakarrik guretzat pertsonalki, ze asko ematen digu borrokak eta ez, aurre egitea honi guztiari, baizik eta bueno, monetaren bestaldean ebai izan behar gala autokritikoa batzutan eta gure artean sortzen ditugun indarkeria horiek identifikatze aldera ariketa hori abiatzean. Niretzat hori funtsezkoa da, ze bestela harreman osasuntsuak edo aliantza osasuntsuak eraikitzeko ez baitugu mahai gainean gai deserosoa jartzen, nik uste ez ditugula inoiz sortuko. Nei, beldurra matea zigor hitza, ez? Uste herrialde honetan asko hitzen dugula zigorraz eta uste dena zela konpontzen zigorren bidez. Uste baietz ondorio bat egon bardula indarkeria ematen duena, ez? Ondorio bat egon bardula eta jente
fuerte, herri guztiana, pertsona guztiana, ez? Baina uste zigorrak ez gaitu lainora eramango, baizik eta min hori handitzea, irutzea, ez, eta ez ala bukatzen. Nik uste pedagogia feminista hezkuntzan ezinbestekoa dela, benetan hau konpontzeiko, zaki buelta bat emateko, eta behintzat bideak sortzeko. Baina zigorraren bidez uste ez dakagola biderik egitea. Ondoriak bai, baina zigorrik ez, hori da honek uste dena. Eta pixkati baiek esan duna, bai ulertze eta hori ere karri zakela ondorio batzuk ez, baina ere gutzako zenbat ikasten dugun, hor daude zaudeten pertsonekin, hainbeste urtez, zenbat dakazuen erakusteko, zenbat ikasten dugun, eta bakarrik ez dela ondorio txarra baizik eta asko, asko erakasten dula, eta gaztei asko, eta jarraitzen dizuen pertsona askori asko dakazutela emateko. Egia da, eta ulertzet, ma beste belaunaldi batzuei lekua guztia, baina horrek ez duzen nahi zuek jutia edo, baizik eta hortikan ikastia eta erakastia azkenean. Ez nik aipatu dut, batez ere, terapian kiston dirutza dijoalako, guretzat bai. Osa, eske ez dela bakarrik gure ingura sortzen dira dinamikak, eske bada, bai. Nik beste vuelta, osea, beste nonbaitera joango naiz, ze justo hasi aurretik egon gara, ez, galderen bueltan pentsatzen Katalin eta biok eta indarkeria matxistara hueltako naiz, nik bai LGTB-fobiak, osea, hor kokatzen dut, indarkeria matxista dela iruditzen zait, eta bueno, badakizu, nire egitura sozialan ere obsesioetako bat da, eta orduan iruditzen zait, indarkeriari buruz hitz egiten dugunean, hori elementu, egiturazko elementuak ikusgai egin behar ditugula, ezin garela geratu pertsonalismoetan ezin dugula berreraiki monstruo batzuk eta orain, ez? Orain denbora osoan prentzan agertzen ari den, ez? Gizonezko hau edo beste batzuk. Orduan, irutzen zait hori badela erroetara joateko modu bat, indarkeria ezberdinak mota asko, ez? Bueno, ba elkartzeko bide bat eta nola aurregin, ez? Osea, irutzen zait hori pixkat nolabait sistemarekin lotu behar ditugula gozatzuk, eta gero hori, baita ere, pertsonetan gorpuzten dela, eta hori aurre egin beharko diogu. Horretan, erabat ados nago, ez, Brianek esan duenarekin, zigorrak ez du ezer konpontzen, zigor penalei buruz hitz egiten ari bagara, eta ados nago ere, ez, ba, lehen zuk aipatu utzunarekin, ba hori, badirudi, ba hori, ez, ba, zibaioen esku utziko dugu, eta konponduko dut, eta gaina Interpolarekin batera, bueno, ba, juhu, ez, baina kontu, ze iruditzen zait ere, begirada intersekzional batetatik ezin dugula aztu, pertsona batzuk duten bide bakarra dela salaketa bat jartzea. Osea, batzutan beste pertsona batzuk babesa dute bestelako bide batzuk jorratzeko, beste pertsona ezin dugu aztu, ez? Mugimendu feminista eta beste mugimendu batzuk ari direla justizia feministaren inguruan gogoetatzen, justizia feministaren inguruko proposamenak egiten. Baina uste dut ezin dugula biztatik galdu ere, bueno, ba, batzutan bide judiziala pertsona batzuentzat bide bat izan daiteke eta pertsona batzuentzat bide bakarra dela, ez? Orduan uste dut gai izan behar dugula autodefentsa aktibatzeko, prozesu komunitarioak martxan jartzeko, ahaztu gabe ere ez direla beti super guatxi piruliak eta justizian gertatzen diren, ez? Ohiko justizian gertatzen diren gauza batzuk beste prozesu horietan ere gertatzen zaizkigula, ez? Baina, bueno, azken finean, prozesu komunitarioak albizitzen dutena dela, komunitatean eraldaketa batzuk egitea. Eta, gara, nintzat, hori da bidea, ez? Gure komunitateak aldatu behar ditugu, ez? Baina, esango nuke, badela, ez dakit, nola jokatzea ditugun tresna ezberdinekan, desberdinekin aldugun moduan, eta beti ez dugu asmatuko. Baina, niri, ez dakit, arazoak sortze izkit esatea, ez, hau da egin behar dugun, ez, leku guztietatik eman behar diogu asuntu horri, ez? Bai, nik, oza, guk hori da pixka bat, ez, ekarri nahi genuena, ba, igual ere, erasoen lanketarekin, ba, justo, bai, ba, azken urtetan, ba, nahiko txoi bile garelako, eta, bueno, gero gauzatu, ez dira, eta, bai. Agian hor badago ere bai zerbait elkarrekin pentsatzeko, esan nahi dut hor azkenengo urteetan modan jarri den gorroto delituaren figura horren atzean zer dagoen, ez?
nola aipatzen zenuen ere jende batentzako begirada intersekzionaletatik hitz egin dezagun garbi jende pobrearentzako edo langile klasiko jendearentzako nagusiki askotan zaila dela salaketa ez beste biderik hartzea, baina kuriosoa da ere gero bai jende hori dela kaltetuena zigorrak aplikatzen direnean eta kartzelak ez daude erasotzaile txuri klase ertaineko ez beterik. Orduan hor nola jokatzen ditugun kontu horiek, ez agian hor badaukagula elkarrekin zer pentsatu ere, ez? Minerva. Bukatzeko. Gertitu zarago egin. Eske oso ados nago. Nik bai nien naiz zigorraren aldekoa, osea, zigorra ez, susto bai. Osea, esan nahi dut, ez ikusten ez, linea antipunitibista batzuk, kasi-kasi erasotzaia goxatu eta bezatu eta berotenak, eta bueno, badakit ez dela, eh? Baina nik zigorra penala, eh? Nik zigorra batzuren alde... Soziala eta... Baina, egia da, niri igual destierro bat oso gorra izaleik, nesun guztia, ez? Horrek... Ez dakit zergaitik pentsatu behar dugun feministok gainera horretan eta zaindu behar ditugun erasotzaileak eta hor pixkat sartu zaizkit kontraesan batzuk. Baina bai iruditzen zaitena da personalizatzea dela baza oso peligroso bat. Eta da, eraso bat egon balin bada, bale, hartu daiteken neurria pertsona horrekiko, baina automatikoki ispilu lan egin behar du erasotzaile horrek edo eraso horrek. Eta hori, begiratu behar dugu, porque claro, de repente nena jartzen dira, disidente, eta jazta. Gizon guztiak bere horretan gozo, ze beraiek ez dira izan, ez? Gizon honak eta txarrak dikotomio hile lortzitugu. Ez. Gure komunitateko tipo batek ekiz egin badu, da daukagun komunitatearen isla. Eta uste hori dela modu bat, ez? Gauza bat, zer egingoen horrekin, baina ezin du bukatu eraso konkretu horren aurkako kontzentra eta neurriekin bakarrik. Eta netzako hori da, ez? Horretik zaten dut, zigorra, bueno, susto bai, eta susto kolektiboa izan behar du. Eta denbora guztian, esan nahi dut, eske bestela da, mostruen ere ikuntza hori, orduan, bueno. Eta uste tor, LGTB-fobiarekin interpelazioa denona dela, eta nik ere indarkeria matxista ditzen dut guztiari, eta uste izan behar duela konstantea. Orduan, irutzen zait beste mai inguru baterako gaia dela, orduan isilduko nahiz. Bai, gestona, osea, urte asko gazpeitzatzen. Zigor penala. Bai. Osea, kanpotikana... Tanik batzutan ere bai, eh? Ez esan nahi dut, a ber, osea, akabaramos, zintzoak izango gera, osea, batzuetan nahi dezun horret kartzelan usteltzea, eta sentiment, osea, esan nahi dut, gero teorizatuz daki zer, baina jartzen zute kasu bat, zintzoak izan behar dugu ere, bai, daukagun justiziaren nozioarekin, ez zintzoarekin, dekonstruitu, bale, baina, guaztea berriro. Bai, eta gian ere bai, gure sentimendu, gogo eta beharretatik aratago joatzen ikustea, ze mekanismo artikulatzen ari dira orain estatu mailan, ez? Punitibismotik eta zigorren kontuetatik eta zutela zer ikusirik gure justizia beharrarekin, ez, eta beste zerbaitekin, ez? Orduan hori igual badaukagula zerbait. Hau izten dute beti bertsolariek superondo, ez? Bai, eh? Hau seguro daukatela konponbidea bertsolariek, orduan. Gatazkei nondik tanora eldu, eskulibururik zeinek ote du. Norekin garatu aliantzak, hildo politikoak norantzak partekatzeko. Espazio bat behartarteko, ta fisikoa balitz hobeto. Partikular izatea, bihurtzean barne labar, irauteko behar dira, aliantzakide eta bar, taldeko bezain banako, habitatuz bide nabar. Disidentziaren kode, aldaera eta adar. Munduak hango gaitezen, pertzibi eta iragar. Eduki behar lituzke, kolore beste hortzadar. Eduki behar lituzke, kolore beste hortzadar.
Gureak diren espazioak gure eginda edota lurrera bota nahi gaituztenen bizkar gainera igota. Kaleak hartuz ezartzen zaigun izan beharraren kontra, garenak batuz, garenak zainduz, hau da gure errebolta. Indartxu gatoz baina jarraitu, egin behar da pausoka, aliantzarik ezean ez da emaitzarik izangota. Aliantzarik ezean ez da emaitzarik izangota. Bueno, gustora gontzatea? Obe. Pues ya está. Pote bat. Bai, ez? Dago hain komentatzen da bestera. Aliantzak ite ditugu hain... Fotofiniz, fotofiniz. Argazkia. Polite zan da.